aurreko itxasaldik ere nola ondarra eman zuten, da ez dakize, azken... Bi handi batzuk sartzezian, baina hori oso urriak zian, eta banekin olatua etortzezan momentuan oso erabaki horre izango zela bestetan bezala, baina bati bat aldi honetan, nire kokapena. Pixkatenean oso ongi kokatua aukerakin jesteko, baina pixkat olatu oso altxatan ekan ja, eta enekin jesteko zemoz moldatuko nintzaken. Zorionez oso ondo jesteko aukera izan hon, gero aparra libratu ezarren. XXL sari banaketa hau Kalifornian ospatzen da, Los Angelesen. Zan dezagun epia izaten dela urte guztian zehar, martxoa amaiera arte. Martxoa amaieran ixten da, material guztia ebaluatzen hasten dira, eta kalibratu ondoren finaleko bosta eta hautagai handiak zabaltzen dituzte, argitaratzen dituzte. Esperantzak baitugu noski, eta nik saldu berra ala dut, ez da aukerak baitugula. Baina aitortzen eta aldi berian urtean zaila daola, ze izan jauz Hawaii alden sekulako sesio potentek izan dira.